Samsung i5800 telefono mugikorrak 3 mahai gain ditu. Eta batetik bestera joateko, ezkerrera edo eskuinera mugitu behar duzu. Ikono berriak ere ipin ditzakezu. Horretarako, aplikazioen menua zabaldu, mahai gainean ipini nahi dugun aplikazioaren ikonoari sakatu, eta sakatuta eutsi behar diogu. Segundo bat igaro ondoren, menua eta gainerako ikonoak desagertu egingo dira. Eta aukeratutako ikonoa guk nahi dugun tokian jarri ahal izango dugu. Mahai gainean hutsik dagoen edozein tokitan sakatu eta sakatuta eutsi ezkero, menu bat agertuko da. Menu horretan, beste ikono mota batzuk aukeratu ahal izango dituzu. Adibidez, kontaktu baterako sarbide zuzena edo widget bat.